Bihar hasiko da ekaina eta hilabete estreinatzarekin batera estreinatuko ditugu baita ere argindarraren tarifa berriak. Energiari berari dagokionez, 3 ordutegi tartetan egongo da banatuta eguna eta ondorioz tarte bakoitzak bere prezioa izango du. Beraz, energia ordu baten edo bestean kontsumitu, prezio ezberdina izango du aurrerantzean. Potentziari dagokionez bestalde, bi potentziaren artean aukeratzeko aukera. Egongo da bihartik aurrera. Hone guztiak nola eragingo du fakturan edo nola egin dezakegu gutxiago eragiteko, honen inguruko eta beste hainbat konturen inguruko azalpenak Goiener Kooperatibako Oier Etxebarriak emango dizigu. Oier, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Txomin. Azkenengo astietan entzun gabitz, argindarran tarifa barrixak bixar jarriko dira injarrian. Zeinek erabaki dau tarifa aldaketa hau? Zeinek eta helburukin? Erabakiz Espainiako gobernuan izen da, baina bultzatu dau Europatik etorri da. Horren zuzentarau batzuk eusen, bete biderrekuak, eta Espainiak azkenien bete biditu aldaketa hau inaz. Aurreko urteko azaro baten izen benzan, lehenengo aldaketa fetxie, apirilak batera aldatu egin, eta azkenien bixarrazi bida, aldaketa berri hau. Eta printzipioz, alik eta modu interesgarrixenien edo, nahi dauiena da, egunian ziar dauen energia erabilera alik eta geixen igual hau edo, berdin ju edo. Oin dauzen pikuak, oin dauz momentu batzuk, jende asko jartzen dagoena, industria asko jartzen dira martxan, eta hor potentzia asko eskatzen da, eta horrein bidauina da, ordutegi horretxan, energia asko garezitzu, jendie bultzatzeko, merkioa da unietara kontsumitzera. Eta holan saiatuko diena da, piko horrek gutxitzen. Eta holan, kutsagarrixena dien zentralak martxan jartzeko arrisku gutxi egiten. Tarifa berri honek, oinarteko funtzionamenduakin aldaketa handixa suposatzen daue? Bai, batez be, esan dozun moruen, ordutegi aldetik asko aldatzen da, gaur egun badauz pertsona batzuk, hornidura puntu batzuk, ordutegi desberdintasuna daukiena, gabeko goixe dira arte daukienak merke, eta gero hortik eta gaber dira arte daukienak garesti, horreik badaikixe ordutegi batzukin funtzionatzen. Baina ordutegi berrixak guztiz aldatzen die, eta izango dana da oso merke, gabeko 12etatik goizeko 8 arte, ezain merke, oingo presio antzerako baten, goizeko 8etatik 10 arte, 10etatik ordu bixak arte garesti, ordu bixetatik 6 arte ezain garesti, oingo presioen, 6etatik 10 arte oso garesti, eta gaueko 10etatik 12etara berriro ezain garesti. Eta gainera, bi potentzia eukial izango nahi izan ezkero. Potentzia hori berbera izan leike, baina goizeko 8etatik gabeko 12 arte ikuiko potentzia bat, eta gaueko 12etatik goizeko 8 arte beste bat. Egunian ziarreko potentzia hori izango da gaur eguneko presio baina apurua merkieu baten, eta gabeko 12etatik goizeko 8 arte dagoen potentzia hori oso merki izango da. Orduan zer dabiltz bultzatzen? Alik eta geixen kontsumitzen merki edanien, inkluso potentzia be nahi izan ezkero gehitzen. Eta hori da astebarruko ordutegi xai dagokin, baina asteburu osuek jaiegun danak die ordutegi merkia eta potentzia merkie. Orduen badabiltz bultzatzen, industriak eta potentzia energia bihar gutxien daukien unietara bultzatzen beste danok erabiltzera. Hori da, ezberdin jubida, tarifa berri honekin, ezberdin jubida zuke esan duzu moduan, batetik kontsumoa bera eta bestetik potentzia, ez dira gauza berdinak. Ez, azkenien potentziak ze albidetzen dau, handin bat eta potentzia ondixo euki, orduen da aparato geixo euki leike martxan. Gaur egun, daukoen potentzia horrekin, izan leike gehiagizko potentzia bat eukitzia kontratauta. Orduen, gehiagizko potentzia bat baldin badokotzu kontratauta, eguneko tartien goizeko 8etatik 12 arte tarte hortan, konbeni jatzuna da, alik eta potentzia geixen ajustau zeure biharretara. Tarte hortan, gehiagik ordaintzen zabitz, presio ez merke.